Gurekin izateagatik, Koldo Mitxelenaren izenean ongietorria eman nahi genizueke, etorri zareten guztioi, bai hemen aretoan zaudetenei edo online bidez zaudetenei. Momentu honetan dakizunez aforo murriztuta daukagu eta joango gea ikusten gauzak nola dira daltzen. Gaur hasiko gea zinemagileen arteko elkarrizketak izeneko ikastaro bat. Ikastaroa Elias Kerejeta Zineskolarekin eta zinemaldiarekin batera antolatuta dago. Gaurtik hasita apirilaren 8 arte 5 saio izango ditugu eta aukera izango dugu zineri buruz hitz egiteko eta zinemagile desberdinen eskutik. Ikastaroa bukatzekoan, horrela nahi izatekotan, ziurtagiri bat izango dezue zuen eskutan. Eta hau izango litzateke orokorrean informazio praktikoa, baina gustatuko litzaidake baita ere proiektu hau bere testuinguruan jarri. ¿Por qué un curso en Koldo Mitxelena hablando de cine, un curso impartido por profesionales y un curso para todos los públicos? En primer lugar, ¿por qué hablando? Pues porque el debate y el diálogo son marca de la casa, llevamos años trabajando con esa línea. Hablando sobre cine, porque pues también, tanto desde el propio Centro Cultural Koldo Mitxelena como desde el propio Departamento de Cultura, pues, ahí trabajamos en el impulso del audiovisual en general, pues desde la fundación de la misma Escuela de Cine Elias Kerejeta al hecho de la organización de diferentes líneas de ayuda, que en los últimos 3 años, por aportar un dato, pues se han apoyado más de 70 proyectos cinematográficos. ¿Por qué hablando de cine con profesionales? Pues porque también hemos querido darle una orientación pedagógica e ir más allá de las habituales charlas y mesas redondas y pues efectivamente que darle un poco ese formato de curso de ahí que os hemos pedido también, ese compromiso a través de una matrícula, porque pensamos que va a tener sentido completar este ciclo alrededor de los diferentes oficios del cine. Y hablando de cine para todos los públicos, porque pues tanto desde la Escuela de Cine como desde el propio Zinemaldi ya se organizan a lo largo del año en pues, diferentes masterclass más dirigidas al alumnado o a un público más conocedor, y en este caso hemos querido sumar o intentar sumar ese público cinéfilo que busca pues, herramientas o conocimiento para disfrutar más del hecho del cine, de ver una película en el cine, ¿no? Ese público cinéfilo del que estamos tan orgullosos en Donosti y en Guipúzcoa, y que de verdad existe y que nos ha sorprendido muy gratamente, llegando a superar las 280 inscripciones en este curso. Para aterrizar toda esta idea, pues nos hemos rodeado de los mejores aliados posibles, desde nuestra propia Escuela de Cine Elias Kerejeta, por supuesto, hasta el Zinemaldi, y ahí entre la figura de Mayalen Beloki, subdirectora del Zinemaldi y responsable de Z365, que es el festival de cine de todo el año, y a ella le hemos encargado el aterrizaje de la idea y la dirección, y a la que felicito porque pues ha sido un éxito rotundo, tanto para ellos como para nosotros. Estamos muy contentos del interés que ha suscitado la iniciativa, eta nire aldetik besterik ez, orain Maialenek aztertuko du pixkat nondik nora joango den ikastaroa. Bai, kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko. Lehenabizi eskerrak eman dizkiot Koldo Mitxelena kulturuneari eta bereziki Patxi Presari, bai zinemaldiari eta bai zine eskolari kurtso hau antolatzeko aukera emateagatik. Eskerrak baita ere gerturatu zareten guztioi eta baita ere online bitartez jarraitzen gaituzten guztioi, eta azkenik baita ere eskerrak eman behar dizkiogu kurtso honetara parte hartzea onartu duten zinegile eta profesional guztiei. Zinemaldiko Z365 arlotik urte osoan lan egiten dugu 3 helburu ezberdinekin. Zinemagileen proiektuen garapena lagundu nahi dugu, zinema eta zinema jaialden inguruko ikerketa divulgazioa bultzatu nahi dugu,
eta formakuntza proiektu ezberdinetan parte hartu nahi dugu. Beraz, zineskolarekin batera kurtso hau antolatzea guretzako aukera paregabea izan da zinemaren inguruko ikasketak bultzatzeko eta baita ere zabaltzeko ikusleei espezializaziorik edo aurretiko ikasketak eskatu gabe, zinemaren inguruko ikasketak eskatu gabe. Dakizuen bezala, kurtsoak, Patxik azaldu duen bezala, 5 saio ezberdin izango ditu, eta gaurtik apirilaren 8 arte ospatuko dirak saio hauek. Oso labur gogorarazten dizkizuet orain zein zinemagilek parte hartuko duten saio hauetan. Gaurko saioan, Lara Izagirre, Paula Olaz elkarrekin hitz egingo dute, eta moderatzaile bezala Tabakalerako zinemarloko koordinatzailea den Sara Hernandez izango dugu. Otsailaren 8an, Itziar Bollain bere ekoizle izan den Koldo Zuazuarekin arituko da solasaldian. Otsailaren 18an, Carla Simon zinemagile katalanaren eta Ana Faf muntatzailearen txanda izango da. Martxoaren 9an, Jonas Trueba eta Javier Lafuente ekoizlea izango ditugu. Eta azkenik, apirilaren 8an, Rodrigo Sorogoyen eta Isabel Peña gidoilaria gerturatuko dira Koldo Mitxelenara. Esan dudan bezala, saio bakoitzak bere moderatzaile propioa izango du eta gaurkoa Sara izango da, eskerrak baita ere berari onartzeagatik. Dakizuen bezala eta pixka bat Patxik azaldu duen bezala, kurtso honen helburu nagusia zinemagile bakoitzak eta bere laguntzaileek haien ikuspegi artistikoak aurkeztea da. Zinema lan kolektibo bat da, eta zuzendariak eta gainerako profesionaliek, musikariek, gidoilariek, muntatzaileak eta abar, sormenaren ikuspuntutikan kontatuko diguten nola egiten duten lan elkarrekin. Voy a resumir brevemente en castellano. Buenas tardes. Decía que la primera cosa es dar las gracias a Koldo Mitxelena y en concreto a Patxi Presa por ofrecernos la oportunidad tanto al festival como a Elías Querejeta de organizar este curso que va a dar comienzo hoy. También quería dar las gracias a todas las personas que os habéis acercado hoy y también a todas las que nos siguen a través de internet y, por supuesto, especiales gracias a todas las cineastas y profesionales que han aceptado con mucha generosidad venir a impartir este curso. En el área de Z365, el festival de todo el año, trabajamos durante todo el año con otras instituciones para intentar cumplir 3 objetivos. Por un lado, queremos apoyar el desarrollo de proyectos de cineastas, queremos fomentar la investigación y la divulgación sobre el cine y los festivales de cine y también queremos participar en diversos proyectos de formación. Por eso, organizar este curso junto con Elías Querejeta Zineskola ha sido una gran oportunidad para nosotras de seguir trabajando en esa área de formación. También pensamos que era una buena oportunidad para acercar estos procesos de formación y creativos a un público más amplio sin pedirles una especialización previa, unos estudios previos de cine. Como sabéis, el curso consta de 5 sesiones que se desarrollan desde hoy hasta el 8 de abril. Y voy a recordar muy brevemente qué cineastas van a participar. En la sesión de hoy contamos con la directora Lara Izagirre y la música Paula Olaz. El 8 de febrero será la ocasión de Itziar Bollain, que conversará con su productor Koldo Zuazua. El 18 de febrero será el turno de la cineasta catalana Carla Simón y su montadora habitual, Ana Faf. El 4 de marzo contaremos ya con Jonas Trueba y con su productor también habitual, Javier Lafuente. Y finalizaremos el 8 de abril con Rodrigo Sorogoyen y la guionista Isabel Peña, que se acercarán también al Koldo Mitxelena para conversar con vosotras. También decía que contamos con una moderadora que va a ser un poco la que va a gestionar un poco la sesión y hoy tenemos la suerte de contar con Sara Hernández, que ella es la coordinadora de los proyectos audiovisuales de Tabacalera. Como ya sabéis, el objetivo principal de ese curso es presentar perspectivas artísticas de cada una de las cineastas y sus colaboradoras habituales y ver cuáles son los procesos de trabajo relacionados sobre todo con la creatividad y dónde surge de alguna forma la creatividad en estos procesos de trabajo, ¿no? El cine, como sabéis, es un arte colectivo y a través de ese curso queremos ver cómo las cineastas y las directoras trabajan con otras profesionales y otros oficios igualmente importantes en la construcción de la película, como pueden ser músicas, guionistas, productoras, etc. Besterik gabe, hasi egingo dugu kurtsoa. Berriro, Lara, Paula eta Sara, mila esker hemen izateagatikan, eta orain ja zuen turnoa da.
asko Patxi eta Maialen, eta, bueno, beraiek esan duten bezala eta azaldu duten bezala, ikastaronen helburua sorkuntza prozesuak barrutik ezagutzea da, ez barne historiak eta ze gako dauden pelikula bakoitzaren atzean. Eta kasu honetan, lehen saio honetan, hitz egingo dugu musikari buruz eta soinu banda sorkuntzari buruz. Azkar eta labur aurkeztuko ditut gonbidatuak, askok ezagutuko dituzue, baina bueno, Lariz Agirre, Gariza Film ekoiztetxea sortu zuen 2010ean, eta geroztik laburmetrai pila egin ditu, bere lehen film luzea Un otoño en Berlin 2015ean, ez? Bai, zuzen banago. Zinemaldian aurkeztu zen eta gero Goya bat jaso zuen, eta bere bigarren film luzea Nora da gaur komentatuko duguna, beraz, gero hitz egingo dugu honi buruz. Eta Paula Olaz eta Pascal Jenek egin zuten soinu banda, gaur Paula Olaz daukagu ordezkari hemen, eta, bueno, berak soinu banda pila egin ditu, bideojokoak, telebista programak, baina nola zinemari buruz hitz egiten gauden, aipatuko dut Handia pelikulan parte hartu zutela eta Pascalek baita Goya bat irabazi zuela, Errementari, Dantza, Ja no duermo laburmetraia Gariza Filmesekin, Kinkan baita eta beste asko. Eta, bueno, hori, azaldu duten bezala hitz egingo dugu prozeso guztiari buruz, eta proposamena da hasieran ondo iruditzen bazaizue pixkat zuek zuen ibilbidea kontatzea eta profesioa ezagutzera ematea, eta gero jungo gera pixkanaka proiektuan sakontzen, nora proiektua ezagutzen, eta gustatuko litzaiguke zuek partekatzea, eman dituzuen pausoak, prozesuan izan dituzuen zalantzak edo trabak edo pentsamenduak, eta pentsatu duguna baita da, gustatuko litzaigukela zuekin klip batzuk aztertzea, pelikularen klip batzuk. Zenbatek ikusi duzue pelikula? Bale, illa danak. Bale, orduan, bueno, igual gero pixkat azaltzen dezulara pelikula, baina printzipioz ez da beharrezkoa. Klip batzuk aztertuko ditugu, eta gero bukaeran izango dugu aukera Paula Olazek irekiko digula bere Pro Toolsa, musikaren softwarea, eta berarekin ikusi ahal izango dugu. Beraz, hasiko gera. Eta igual... eta aztu zait esatea bukaeran izango dezuela aukera galderak egiteko. Eta norbaitek momenturen batean oso galdera garrantzitsu bat badauka, baita altxatu dezakela eta denon artean komentatuko dugu. Eta hori, esan deten bezala, hasieratik hasiko gea, eta gustatuko litzaiake kontatzea, nola bukatu zenuten edo noiz iritsi zen zinema zuen bizitzara, eta noiz gurutzatu ziren zuen bideak. Nora hasten da? Ia ba. Zinema nire bizitzan sartu zen, suposatzen dut nire gurasoek nahi zutelako ni etxetik irtetzea, eta baita nire lagun kuadrilen gurasoek ere bai, orduan igande guztietan, arratsaldeko lauretan edo, esaten zikuten, hartu 125 peseta, eta jaten ginen danak Zornotza aretora. Eta, bueno, segituan maite mindu nintzen pelikuletaz, eta berandura arte ez nuen ikusi aukera, nik uste hori bai aldatu dela orain, gazteagotik jenteak ikusten duela agian egin dezakela lan zinemaren inguruan, baina nik ez nekien ezer. Eta orduan, ordutik ona beti izan naiz zinema zalea, eta ikusi nuenean Sofia Coppolaren Lost in Translation, txikitako lagun berdinekin, pentsatu nuen agian egin ezakela nik ere bai zinema. Eta orduan hasi nituen ikasketak, eta bueno, azkenean ez dakizu zenbat gauza gertatu diren milioika heltzeko momentu honetara, ez? Bi pelikula eginak, eta hori. Eta bide horretan, ez nuke jakingo esaten zein urtetan, baina bai izango nuke, eta iruditzen zait garrantzitsua ere bai, ezagutu nuen Paula hemen emakumeen zine elkarteari esker. Guk geunden momentu horretan batzordean, eta ez geneukan bazkiderik, musika egiten zuen bazkiderik.
orduan sartu zen bazkide bezala Paula, eta orduan esan genuen, bueno, bidaliko diogu e-mail bat. Momentuan ez geneukan proiekturik ez ezer, baina hartu genuen hemen Donostin izan zen, zinemaldian, zinemaldian geratu ginen, ni eta orduan nire lankidea zen Itxaso Espinal, eta zen pizkat hitz egiteko, ezagutzeko, beti delako polita ezagutza beste emakume batzuk, zinemaren munduan, eta hortik aurrera harremana izan da polita, orduan joate ginen ikusten eta ez dakiz zer, eta gero ja, erabaki behar nuenean nork egingo zuen pelikulako musika, segituan ez dakit energiaren gatik eta pentsatu nuen izan zitekela polita Paularekin lan egitea, baina gero ere naukan gogoa egiteko lan Paskalekin, eta orduan esan nuen, bueno, hauek kolaboratzen dute, zergatik ez bidali proposamena. Nik uste dela polita pelikula honetan egiten dutela lan biak konposatzen. Eta hori da lehenengo aldia gertatu, ez dakit gertatu den berriro, baina nora izan zen lehenengo aldia beraientzat horrela elkarlanean aritzeko, konposatzaile bezala. Eta hori, orduan luzatu nien galdera biei, eta biak animatu ziren, eta ni superpozik. Eta niretzako zen oso erreza dana, ez? Gero beraiek hor ere bai, sortu behar zuten lan egiteko modu bat, eta zeukaten beldurra ere bai, baina esango nuke dena izan dela nire labur bildu beharko banu lana izan da erraza eta polita. Ez erraza aurkitu dugulako lehenengo momentuan behar genuena baizik, eta izan dalako komunikazio oso ona, ez? Hiruron artean. Orduan, hori. Bueno, ni zinema munduan, ni txikitatik, txikian nintzenean horitzen naiz Disney pelikuletaz. Zema gustatzen zitzaizkidan, eta zein importantea zen musika, ez? Olako pelikuletan. Super importantea, eta gero bizitzak beste leku batzuetara eramaten zaitu, baina ia da nik musika ikasten nuenean, gustatzen zitzaidala gehiago nire obrak edo improvisatzea partiturak irakurtzea baino. Eta nik egiten nuena, kasualitatez, esaten zuten, hau, esto es una banda sonora. Nik ez nekien txikian nintzenean zertzen banda sonora bat, ez? Eta hori, biziak leku batera, eramaten zaitu, bestera, musikak beti jarraitu egin nau, nire aldean egon den laguna edo izango litzateke, eta momentu batean erabaki nuen apostua egitea, nekien oso zaila zela, zinema industria niretzat oso urrun zegoen zerbait zen, eta animatu nintzen, formatu nintzen, ikasi nuen soinu bandak telebista, bideojoko eta filmetarako, eta hor Paskalekin hasi nintzen lanean eta orain arte. Eta ze momentutan sartu zineten proiektuan? Ze momentutan? Lararekin oso kuriosa izan zen, ze normalean esaten dugu beti pelikula batean musika dela azkenengo edo azkenetariko pausoa, ez? Baina ni oroitzen naiz, ezakitzu Lara oroitzen zaren, gonbidatu ninduzula, nik irakurri nituen lehendabizi, gidoi bertsio guztiak, ezakitzen ziren, baina horiek irakurri nuen. Eta oroitzen naiz, elkartu ginela gidoia irakurtzeko teknikoak edo, egin genuen mainguru bat eta gidoia irakurri genuen batera, eta hor nengoen ni, konpositore bezala. Orduan nik uste hor hasi nintzela pixkat eta aldea ezagutzen, eta hori normalean proposatzen ez den niretzat oso aktibitate interesgarria da, ez? Ze nik jada gidoia irakurtzen nuenean ikusten nituen edo sentitzen nituen zeudela momentu batzuk non musikalki zerbait kontatu altzen, ez? Orduan nik esango nuke hasieratik, ia, ez? Hasieratik sartu nintzela, ez dakit. Ez neben gogoratzen. Zornotzan, zinema aretoan hartu zenun. Bai, karo. Nik maitemindu nintzen zinemaz Zornotza aretoan, eta nire lehenengo lana izan zen Zornotza aretoan proiekzionista bezala, oraindik pelikulak zirenean analogikoak. Eta orduan gero izan da nire pelikulen etxea,
egin ditudanean, eta Nora pelikulan okupatu genuen ja zuzenean aretoa, eta bihurtu zen bulegoa, goiko solairua, zegoen bat libre, eta itzi ziguten izateko pelikularen bulegoa, ez? Baina ez nuen gogoratzen etorri zinela, baina iruditzen dazte oso ideia ona. Bai. Gonbidatu izana, ez? Bai, nik orokorrean, eta ez bakarrik Paularekin, baizik eta lantalde osoarekin gustatzen zait egitea lan asko aurretik. Eta da fase bat asko gustatzen zaidana, agian gehien, eta gero promozioa. Eta gero erdiko dena, bueno. Baina sortze hori eta elkarbanatzea eta prozesu hori gustatzen zait asko luzatzea, eta gehienek nahi izaten dute, ez? Sartu beharren pelikularen bukaeran, badibidez hori. Paula, nahi dozu gidoia? Eta bai, eta orduan niretzako bai, zen polita jakitea berak non ikusten zuen musika sartzea, eta bai. Gero grabaketara ere etorri zen egun batean, eta orduan, bai, nire guztetan dazte beti oso hasieratik aukitea taldea, gidoia eraldatzeko taldearen iritziarekin, eta baita musika konposatzaileekin, kasu honetan. Proiektua ulertzeko ez, talde guztiak eta tonoa eta... Bai, ez da erreza. Niretzako zuzendari baten lanik zailena da, nik uste garela azkenean, pelikularen zaindariak, grabaketan eta fase guztietan, ez? Beti dago jente asko, iritzi asko eta talentu asko, baina, karo, zuk bakarrik dakizu, benetan ez, non dagoen tonu hori edo pelikula hori berezi egingo duen gauza hori gainera ez dela ikutzen ez ezer, ez? Da sentimendu bat, ez? Eta hori musikarin lotuta da agian leku zailena heltzeko hori transmititzera, ez? Orduan, izan dezakezu intuizio bat aukeraketa egiterak orduan, zen ikuste egin ditzaketela gauza asko konpositore bakoitza, baina badaukatela zerbait dela beraiena, ez? Eta orduan, aukeratu behar dozu beraiek berezko daukaten energia hori, eta konturatu behar zara ia ondo doan zuk pelikulak izan nahi duzun energia horrekin egiten duen bat. Eta hori bai ikusi nuen, bai Paularengan eta Paskalengan joan zitekela bat pelikularekin, ez? Eta horregatik hori da lehenengo aukeraketa eta gero ja da lan guztia egiten dutena, niretzat dela magikoa. Nila ez dut hitz egingo ia, horra, ian audientzia bezala lana egiten dute eta niretzat beti zen oso unkigarria eta emozionantea da, zaudenean gainera harrapatu ginduen justo konfinamentu garaia, musika egiten geundenean, orduan pieza batzuk maketak heltzen ziren emailez, ez? Eta hori da asko itxaroten duzun zerbait, eta orduan egiten duzu klik, eta zaude kaskoekin, eta sarratzen duzuz begiak, eta ez dakiz zer, eta diez momentu oso politak ze jasotzen duzu, ez? Osea, nik sentitzen dut hor ja nagoela asko jasotzen, ez? Eta gero, kasu batzuetan dago oso hurbil, imaginatu nuenetik, beste batzuetan da beste gauza bat, baina geratzen zara hain harrituta esaten duzula, jo, ez dakit ondo dagoen edo ez, edo zelan geratu daiteken, eta beste batzuetan esaten duzu, bale, hemendik bai, eta beste batzuetan esaten duzu, hau ez. Orduan, holan hasten da prozesua. Eta lara, aipatu duzu, Paula eta Paskal lehenengo aldia izan da juntu lan egiten zenutela, dinamika bat edo nola izan zen lan hori edo nola lortu zenuten, ez? Juntu lan egitea? Nik uste elkarrekin lan egiteko prozesu kreatibo batean oso ondo ulertu behar duzuela beste pertsona. Ze, karo, hitz egiten ari gara sorkuntzaz, ez? Eta zaila da batzuetan partekatzea sorkuntza hori, ze bakoitza badu bere lan egiteko modua. Eta Larak proposatu duzuenean Paskalekin lan egiteko, nik pentsatu nuen oso ideia ona zela, zeia da. Sorkuntza horretan edo ni asistente bezala edo laguntzaile bezala ezagutzen nuen bere mundua ere ezagutu izan dut urte hauetan. Eta nola izan zen, nik uste oso intuitiboa. Ez gara hola en plan a lo americano, ez? Hola lan egin behar dugu eta denbora hauekin,
Ez, nik uste biok oso intuitiboak garela eta estena bat ikusita ez genuen hainbeste hitz egiten. Ez gara hain komunikatiboak agian, ez? Ze nik uste izan behar dugula, bai. Ze, azken finean hitz egiten duzu zuzendariekin, baina, karo, gero zure musikaren inguruan aritzea nola egin duzu nau zergatik. Eta nik uste hor, guk uste dugun, baina misterio asko handiagoa dagoela, ez? Ez dugu dena kontrolatzen. Batzutan, hori, konektatzen zara sentsazio batera, edo eta hori azaltzea oso zaila da. Baina Paskalekin gutxi hitz egin eta asko musikaren bidez komunikatu ginen, nik uste. Orduan, berak proposamen batzuk egiten zituen, nik beste batzuk, gero ikusten genuen elkarrekin horiek nola funtzionatuko zuten, eta beti hori errespetuan, ze esan dudan bezala, ez da oso berarentzat ere lehenengo aldia da, eta berak 102 pelikula egin ditu. Orduan ni horretortzea, ez, eta proposamen hau egitea, nik uste bera ere oso humila izan zela eta niretzat opari izugarri handia izan zela, berarekin hori egitea. Eta kreditotan harritu edo kuriosidade bat iruditu zitzaidana zen Bratislavako Orkestra Sinfonikoarekin egin dezutela lan. Nola iritsi izan proiektua Bratislavara? Eta remotoki gainera. Bai, bueno. Oso, Bratislavako orkestrarekin grabatu genuen 6 ordu. Hau da, 2 sesio. Izan zen nahiko intentsoa. Gero baita ere grabatu genuen Euskal Herriko hainbat musikarirekin, Garate Estudiosen, Andoainen, dela leku zoragarri bat, baserri bat hor galduta, igo behar dituzuela hola mendiak eta agertzen zara ez dakit non, eta ematen du hor bakarrik zaudela. Eta nola Bratislavako orkestrarekin, jada lan asko egin genituen beraiekin, oso formazio interesgarria da soketan, sokazko orkestrak nik uste tradizioa dela eta oso ohituta daudela, teknikoki oso onak dira, gero ere badakite nola egiten den lan, ze grabazio sesio bat pelikula batentzat edo ez dakit edo kontzertu batentzat super desberdinak dira. Orduan jasotzen dute partitura bat, esertzen dira, horrelakoak dira bere lan egunak eseri, eta batean ikusten dute hemen partitura bat, Paula Olak eta Pascal gaine. Baina gero izango da, ez dakit nor, eta orduan esertzen dira, hori irakurri eta lehenengo minututikan ja hasten gara grabatzen musika. Orduan ohituta daude, musika inazkar irakurtzera, ohituta daude ere gero guk kabinatik edo gure proposizioak ematera eta beraiek ez jartzea, hola, en plan, ez, gu ondo egiten ari gara. Azken finean, erlazioa oso eraikita dago, orduan horrek oso ondo funtzionatzen du. Egia da batzutan hitz egiten dugula, zergatik ez hemengo orkestekin gehiago lan egitea, batzutan ematen du zailagoa dela administratiboki edo zineman ez dakizu benetan ezin diezu esan, aurretikan esan, hemendik 3 hilabetera egun honetan, maiatzak 2an, grabatuko dugu. Seguraski hori aldatuko dela. Orduan, zaila da hemengo orkestrekin hori antolatzea, ze beraiek beren egitaragua daukate. Eta, gero Bratislavako zuzendaria David da, berak Bienan ikasi zuen, hemengoa da, Espainiakoa da, eta berarekin Paskalek jada askotan egin zuen lan, orduan gero badukate olako leku ikaragarri handi bat, eske soinuan ikustea proposazela nora pelikularentzat, beraiekin grabatzea. Eta, ondori itzen bazaizue pasako gea sekuentziak aztertzera, zuekin ikusita aztertzera, leheno galdetu nahi nizuen, zer sekuentzietan gehitzen den banda sonora, proposamena zuena izan zen, edo juntu lan duzenuten? Claro, nik naz pertsona bat ez daukana memoriari. Ni berdin. Orduan batzutan esan aldotaz, gezurrak nahi gabe, zehaztu zait. Adibidez, Paulak esan duena, etorri zinela gidoiaren irakurketara, esan ezaken ezetz, eta han egon zan. Orduan, esango nuke egin nuela nik nire aldetik,
eta egin zutela beraiek beraien aldetik. Eta gero egin genuela lotu, eta ia 100% zera leku berean. Bai, baina oroitzen naiz bai, hasieratik esaten zenuela zuek aske sentitu. Horrek beldur izugarria ematen du, ze pentsatzen duzu batzutan, edo zuzendariak benetan konfidantza hori emango dizu, edo benetan ez dakila zer nahi duen, y te va a volver loca. Orduan, hori esaten dutenean da pixkat, kasu honetan onerako izan zen, eta bai, askotan elkartu ginen, adostu geunden bat lekuarekin, eta beste batzuk nik uste proposatu genituela, eta zuk zenituen espero, baina azkenean funtzionatu zuten, ez? Bai, nik uste izan zala horrela, bai, eta ezke batzutan ez nik behintzat, nire ikuspuntutik esatea argi eta garbi ezetz, entzun gabe beraien proposamena, niretzat behintzat ez da erreza, beraiek da beraien lana. Ni ez naz aditua horretan, orduan. Nik proposatiba ditut 10 tokitan musika eta beraiek proposatzen badizkidate 13, lasai entzungo ditut 13. Eta gero behin ikusita eta entzunda bueltatzen manaz nik esan ditudan 10etara, agian ondo, baina batzutan bai igual ez proposatu dituzten 3, baina bat bai geratzen da hor, orduan nik printzipioz ezetz ez dut esaten. Ez badaukat super argi, eta ez dut izaten super argi beti, ez? Gauza batzuk bai, baina normala izaten da, hemen egon behar da musika. Baina kontrara, agian kasuren batean bai, baina nik izten diot beraien lana egiten, eta gero prozesuaren bukaeran jazten gara, hemen bai, hemen ez, eta daude momentu batzuk ez direnak ainerrezak. Bai, eta hau askotan hitz egin dugu, Lara. Un otoño sin Berlin, eta Nora konparatuta musikalki apustu handia egin zenuela musika izatera, eta zuretzat ere zela nahiko pauso handi bat zuretzat, ez? Egia da, askotan zinemagileek pentsatzen dute musikara biltzerakoan ikuslegoa zuzentzen ari duzula. Eta orduan beldur gara guk esatera nola sentitu behar den ikuslea, ez? Baina oso ondo egiten baduzu eta delikatua baldin bazara, zentzu bat baldin badauka, ez? Musika hemen jartzea ala ez, ze jartzeagatik ez, ere badauka rol narratibo bat, badauka zergati bat beti musikak, eta nik uste ondo egiten bada, azkenean filmak ere asko irabazten duela, eta musikarekin ematen diozula sentimendu mundu horri ez dakizuna nola deskribatu, batzutan musikarekin ez dakizu nola deskribatu, baino jasotzen duzu, ez, zuzenean. Orduan, kasu honetan, Lara, nik asko eskertu izan dizut hori, ze banekien apustua zela, musika jartzea, nor bilatzea, ez, puntua. Eta hor bai uste dela oso garrantzitsua norberak, zuzendariok daukagun harremana pelikuletan dagoen musikarekin. Eta hor badago lan bat egiten duzuna, ez? Adibidez, nire lehengo labur metraietan, lehengoa zen mutua musikarekin, baina horregatik zenez mutua musika zen dena, eta orduan niretzako beste, ez dakizan soinu osoa ere bai, ez? Orduan hori zan hasierako proiektua. Gero hurrengoa egin nuen guztiz musika gabe, eta soinuarekin jolasten, soinuarekin musika eginez bezala, baina ziren benetako soinuak. Eta hirugarrena izan zela dokumental bat, egin nuela horrela baliabide gutxirekin eta ziren 27 minutu eta musika zegoen 26 minutu eta 50 segundotan gitzi gora bera. Eta hor jente askok esaten zidan, amaitzerakoan ikusten dokumentala, ze musika polita, ez? Eta nik esaten, bai, badakit. Baina esaten, baina dokumentala ere bai dago nahiko ondo, ez? Eta orduan izan nuen hor, ez nekien neurtzen, ez? Orduan heldu zen Un otoño sin Berlin, eta nik uste
egin nuela prozesuaren bukaerar arte konposatu zuen musika, gaina oso polita Joseba Britek, eta mantendu nuen bukaerar arte, ez? Ja nahasketetara arte eta, baina gauza batzuk ikusi arte pelikula osorik ez nuen ulertzen kendu behar nituela, ez? Eta orduan, azkenengo momentuan ja oso berandu, gainera Joseba da oso laguna, kendu nion, ez dakit, musikaren 30% edo, ez? Eta horri izan genuen, garen ez oso lagunak, izitlasun bat, ez ginen azarratu, baina bai behar izan genuen denbora bat hori gainditzeko, ez? Eta kendu nuen asko, ez? Eta orain denborarekin ikusita da, ez neukalako harreman hori musikarekin ondo landua, ez? Eta batzutan ez dalako zuri zer gustatzen zaizun ikustea pelikuletan. Baizik eta ulertzea zure pelikulak naiz eta ez izan zuri beste pelikuletan ikustea edo entzutea gustatzen zaizuna behar duela beste zerbait. Eta nik hori norarekin ulertu nuen asko hobeto. Eta jakin nuen norak izango zuela nik normalen nahiko nukena baino musika asko zere gehiago. Ze erabaki nuen eta izateagatik lehen aipatu duran tonu horren zaintzailea. Eta orduan erabakia banekien prozesuan egin beharko nuela arnasa hartu eta esan, venga, beste bat, 15 pieza, venga, ez dakizen badiren ez, baina gero egia da, dala ni nagoela pozik prozesu horretan lortu dudalako askoz ere musika gehiago jartzea, orain ikusten du pelikula ez naiz konturatzen non dagoen musika ez ezer, eta bai iruditzen zait pelikula honek behar zuela. Baina da hori harreman bat, eta horregatik gogoratzen naz, hasieran, beraiek egiten dituzte proposamenak eta orduan beraiek ere daude zu aztertzen. Ez dakite zure ibilbidea eta zure musikarekiko harremana. Dakitena da, ikusi dutelako zure aurreko pelikula, eta orduan ez dakit ze iritzi izango zuten ez, eta orduan gogoratzen naz, Paskalek esaten zuela, gainera esaten duzten, egun baten esan duzten, como iziar, prozesu hori, musika, eta ere bai entzunen beste baten Santa Lakerman gai honen inguruen, nola eta noz erabakitzen dozun ja musikaren laguna izatea pelikuletan, eta da harreman bat, eta nik adibidez melodiekin oraindik, egiten dute oso ondo, baina ja danean, eta hori ikasten dute beraiek ere bai, eta orduan ulertzen duten non zauden zu eroso melodia batekin, eta ja puntu batetik aurrean non ez, Eta nik uste hori izan zara oso naturala, eta erreza, komunikazio horretan, nik esaten nuela, aquí un poquito, eta beraiek ulertzen zuten, beraien musikaren hizkuntzan zer zen nik hori, zela marra bat, ez dakit, marra imaginario bat, ez dago musika bat esango duzuna baietz, eta gero eta agian aldaketa ez da inbeste, baina beraien lana da ulertzea zer dan, Baina igual azten gara adibideak ikusten, sekuentziak ikusten, eta... Guk egin dugu berba, eta egin behar duzuen memoria, gogoratzeko nola izan zen kliparen momentua. Beraz, guazen lehenengo kliparekin, ez? Kaixo? Zer, sagarra nahi duzuen? Txaro momentu bat. Horain bain. Astiro. Oso egun gogorra izan da,
Sekuentzia nola landu zenuten kontatzerik? Bai. Oroitzen naiz, asko gustatu zitzaidan zuk aukeratu zenun, nik uste bukaeran, kentzea soinua, errealismo horretatik ateratzeko, eta gero soinu bandaia sartzen daia bakarrikan, ez? Eta ematen dio, egiten du pixkat, ez dakit nola esplikatu, baino ematen du musikak hartzen duela, irudia, ez? Eta eszena. Horrela ikusita nengoen pentsatzen, zenbat alditan hitz egin genuen hori, melodien kontu hori ez zenula hain gustoko, eta nola lortu genuen hola egitea pixkat, eta melodia egotea oso zaila zela, baino oso sotila izaten, nola lortu genuen zentzu harmoniko, melodiko bat izatea soinu bandak. Kasu honetan, askotan erabiltzen genuen bai pianoa eta bai arpa, noraren barne mundu hori lantzeko, askotan ikusiko dugu seguro beste klipen bat, hor badaudela presente, bi instrumentu horiek. Eta oso melodia simplea egiten dute, ez da bat ere, nola esan, ez dago bat ere kargatua, biak batera egiten duten melodia bat da. Gainera, tempoak ere hor asko markatzen du nola sartzen zaizun musika, ze hori bada momentu bat super lasaia, bera ez dakit nola esan, observazional edo oso lasaia, gainera polita, horre astoekin. Orduan, musikak hor, niretzat, eta nik uste horretan ados geundela, bera barrutikan nora, pertsonai bezala, barrutikan nola sentitzen zen adierazi behar zuen. Eta ezin dituzu gauza super komplikatuak egin eta hor drama jarri batean, gauzak sartzen doaz gutxinaka, eta hor sokek sartzen dute graben presentzia eta batean ematen du irekitzen dela. Hau denak badauka bere zergatia, baina hola ikusita izan zen jendeak gustokoen, edo gustokoen duen eszena bat, edo... Bueno, eske, sekuentzia honek banatzen du publikoa. Hau da, bai, benetan, nila daukat oso aztertuta, orduan. Bai, pelikularen alde goxoenarekin sartzen direnean, beti, los burritos, y da una manzana a los burros. Eta sartzen dira honekin, baina jente askorentzat da pelikulako sekuentzia gogokoena. Eta hor da, konektatzen duelako energia batekin, eta zer ikusi handia daukan musikak hor ere bai, Eta horretik ikusten dut, eta niretzako izen zen, adibidez oso erreza, hau hasieratik lehenengo proposamentik zen, bale, hemendik. Gero ja neurtuko dugu pizkat, baina esan izan komplexu, hasierako proposamena izan zen erreza. Eta gero da pelikulako momentu bakarra gertatzen dena Paulak esaten duena. Sartzen garela sekuentzian zuzeneko soinuarekin, gero elkar bizi dira volumen bardinean, eta da momentu bakarra zuzeneko soinua, astoena, itsasoarena, badoala bera, eta musika doala gora, Eta hori naiz eta ez konturatu, nik uste daukala zer ikusia, gero konektatzearekin edo ez konektatzearekin. Ze badago hor gauza bat nahi eta egina, Eta niri piloa gustetan dazte, no soy fan de la película, eta zati honena ere bai, Baina uste dut izan zela nahiko erreza heltzea eta garrantzitsua pelikularako ere bai, Ematen dugu dala momentu bat, eta gainera niri ikusten dutenean pelikula hasi nintzenan ikusten denbora bat pasatu eta gero, heltzen dazte eta iruditzen dazte niri hurbiltzen duzte asko bakardadera. Eta uste dut ez dakit, eta uste dut ez zela helburua, baina ikusten dut nora hor eta konektatzen dute gauza batekin, ez nuena espero. Eta gian konturatu ez nintzena egiten gendenean, eta hori iruditzen dazte
ere bai polita, ze bakoitzak azkenan konektatuko du berak gauza desberdin batekin, baina gainera pasatzea niri, esaten dut, ui, sorpresa, eta musikarekin batzutan pasatzen da hori, eta sekuentzia hau bai da oso berezian ikuste guzti horrengatik, bai. Igual guazen bigarrena ikustea? Horrela, sekuentzia ikusita ematen du musikal bat, Lara. Karo, eske horrela azalduta, musikak badu bere erlazioa, estena batzuetan berrentzuten dugu zerbait beste forma batean, eta, bueno, daude tematikak, melodikoak ere batzuk, beste batzuk ezain beste, eta kasu honetan dago bidaiaren tema, edo... Eta hor, karo, bada momentu bat, non nik horrela ulertu nuen, non norak ja ondo sentitzen da, freska sentitzen da, pasa izan ditu momentu, goi momentu batzuk, oso gaizki sentitu da ere, baina ja, bere gidatzeko modua disfrutatzekoa da, ez? Eta gainera endaiara doa, eta, bueno, sentsazio hau ez, beste herrialde batera joaten zarenean, edo askatasun sentsazio hau horrelako eguraldiarekin Euskal Herrian, bueno, eske faktore guztiek ematen zuten hor el viaje de mi vida. Eta hor badago joku bat beste aurreko bidaiekin konparatuta. Eta ematen du ere, erritmo aldetikan, ez dakit hau inoiz aipatu dugu, baina ematen dio pixkat, hain dago mantsoegia izatearen bidean, ez? Eta batzutan ematen du torpea, badu sentsazio ez dakit niretzat, oso sotila dena, baina pam, ematen du pixkat, horre badauka puntu komiko bat, baina oso, ez handiegia, badauka inozente sentsazioarena ebai, freskura horrena, eta gara, hori gauza guzti horiek hori nahastea ezen bat ere erraza zen niretzat eta Paskalentzat ere soinu banda honetan zen, zein zaila zen ez marra hori, ez sobrepatsatzea, ez? Zein zaila zen hor mantentzea eta emozionalki hasi ginen pelikula super alai bat egiten eta Lararen komentarioak eta beti egiten zuten, hori bai, izatea alaia, baino ostras, pertsonalagoa, intimoagoa, ez ematea horre zela zerbait, eta estena horretan, nik uste gainera, eske gauza asko daude kontatzeko, ez dakit Larazuk zerbait esan nahi duzun hor. Bai, jarraitu nahi baduzu. Bueno, ez dakit, Bai, aurrera. Hori pitzikatoen erabilpen hori, ez? Adibidez, ematen dio, una ligereza, pixkat, gero ikusten dugu lehenengo plano handi orokor batean nola mugitzen den lastosko, ez dakit nola esan, kolorezko, rosa diren de paja, horietan ez, eta pan, nola melodia bat, eta gero bat batean, sartzen gara ja kotxean. Eta kotxera sartzen garenean hor sartzen da
oso espezifikoki melodi printzipal hori, bidaiaren melodia, osea, joku asko daude, eta erritmo hori aukeratzearena, tempoarena, ematen dut ontakeri bat, baino energia aldetikan, ematen di hori pixka torpetasun hori, baino ez da hain torpea. Osea, jarraitzen du bidaian, Aurrera doa. Bai. Ez, eta hori da polita, azkenean da, Ane Pikasa protagonistarekin ere bai hori zan marra. Nora arte da nora baldarra, edo ez? Eta gero musikarekin beraiek egiten dute bardina, azkenean bada modu bat, eta nik ustetan dazte hori, lortu nuela behintzat, edo, bueno, nire sentsazioa da, komunikatzea neurri hori departamentu desberdinei, baina denok geunden berdina egiten, Azkenean gero edizioan ere bai, beti izan hori, kenduko dugu agian txiste hau, bajatzeko pizkat, eta beti izan da neurri bat, Baina, klaro, ni hori tempoaren eta hori niz nintzen konturatzen. Oso ondo, bikain. Baina adibidez hemen, gero dauz gauza batzuk, ez gene izan zen zaila kokatzea. Karo, beraiek egiten dute tempo batekin eta zuk ezin dozu esan. Ez dakiz ze segundutan amaitu. Eta orduan zen edo amaitzen genuen hor, amaitzen den lekuan, bidaian ja endaiara helduta liburutegia ikusita edo lehenago. Eta hor gogoratzen az, azkenengo momentuan erabaki genuela hor kokatzea. Karo, batzutan, ez nahi dut berdina, baina 2 segundo gutxiago. Orduan ja, karo, te cargas el tempo. Que zuk ez dakizu, baina plano amaitzen da 2 segundo harinago, eta bueno, orduan hor kokapena izan zen zaila. Baina gero orain ikusten dut, eta dugu, perfecto. Eta bai da, baina ni ez naz konturatu oin arte. Da azkenengo pieza bidaiarena pelikula osoan. Eta pelikulan gertatzen dena da, bidaia doa, momentu horretan da, momento algido, heltzen da liburu dendara, da niretzat maila batean noraren momentu aurkitzen duenean beste liburua eta hori dena, dagoena konektatuago edo ondoen, eta hortik aurrera jarraitzen du kotzea, baina ja musika gabe. Eta ez naiz konturatu, baina suposatzen dut nik eta zuek modu naturalean erabaki genuela urrengo kotzea agertzen zen, jarraitzen zen bidaia izaten, baina ja ez dago musikarik, Eta bai da garapen osoa musikarena, Hasieran dagoenean norakotzean da, bueno, bai, gero dago, bai, ematen du barregurea dagoenean ere bai pitzikatuak eta tomateak eta otsara hori, bai da bardina, baina ezki esaten duzu, zelan honek ematen du barregurea. Eta plano bat, otsara bat, eta baina musikarekin, eta tutun, eta bai sortzen du energia hori pasatu gabe, Baina bai, orain ikusterakoan esatu, geneukan oso argi noraren bidaia, eta horrekin batera noraren bidaiaren musikaren bidaia. Non amaitu behar zen eta justu amaitzen da horrekin. Eta Paula, komentatu duzu, tema melodikoak edo zeudela lotuta bidaietara edo multzoak egin zenituztela, ze beste kontzeptu edo... Aitite oso presente zegoen, baita astoetan ere, hor badago joku bat, melodia bat dago aititerentzat, oso garrantzitsua dela norarentzat, eta alarma jotzen duenean ere gogoratzen digu aitite ez dagoela gurekin. Astoetan ere, baina oso zutila da, horregatik diot oso konplexua dela guk nola lan egin genuen, erreferentzialki joaten gara atzera edo kontzeptualki bai, gero instrumentalki oso importantea izan zen guretzat zenolako orkestazioa. Zergatik erabaki genuen sokazko orkesta bat, piano, arpa, flautak eta akordeoia egotea. Bueno, akordeoiak agian eramaten gintuelako beste kontinente batera, eta hori Larak argi zuen, hori Argentina delakoa nola transmititu, tango bat egin gabe nola transmititu hau. Arpa eta pianoa elkarrekin zergatik, batzutan soinu berdina entzuten dugunean edo nota berdina bi instrumentuek egin da, horre frekuentziek jolasten dute elkarren artean, eta kasu honetan emaitza bazen zerbait
suabeagoa edo ez da bakarrik piano bat edo eta arpa bakar bat, baizik eta elkarrekin daudenean oso ondo elkartzen dira eta badukate instrumentu berri baten moduko soinua, ez? Gero flautena ebai, pixkat jokatzeko, ezin ginen oso komikoak izan, baina aire pixka bat behar genuen. Orduan, horre flautek gehitzen diote batzuetan pixkat la ligereza, ez? Sentsazio horretara, eta gero solistak egon ziren, instrumentu solistak, bibolin solista, txeloa ere bai. Ez zen instrumentalki ez genuen hartu, metalen sekzio bat egiteko trompa, trombon, olako gauzarik edo eta zurezko, haizezko beste orkesta bat, ez? Saiatu ginen gauza delikatuak egiten eta instrumentu horiek beren karakterra edo timbrea jada pertsonaiarekin eta bere munduarekin adostu behar zuten, modu batean. Eta ez daukagu denbora asko orduan, igual erabakitzen dugu 3 falta zaizkigun bat bakarrik, zen gustatuko litzaizuke? Paulak. Zuk aukeratu, Lara? Nik? Ez aukeratu zuk, Paula, hobeto. Niri dana guztetan nazte, orduen hobeto igual berak. Igual, komentatu dituzun adibide beste bat. Bukaerako Igual, 5. klipa ikusi dezakegu? D'accord? D'accord. Bon, ensuite, il faudra faire la liste des clients qui ont demandé des cartes et des livres. Il faudra aussi appeler quelques journalistes pour la prochaine événement. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Te bat nahi duzu? Ez, eskerrik asko.
batzutan usten zaitu sensazio batekin ez, itzaltzen da, irudia juten denean eta gelditzen da hor pixkat. Nik leheno baita esan nahi nintzen pila disfrutatu detela ariketa egiteaz, ze proposatu ziatenean, noraren soinu banda. Aber, ni zertaz gogoratzen nahi zen, ez? Eta zuk esan dezun joko edo hau zeukala gogoratzen nintzen. Eta melodia igual printzipaleteaz, baina bapatean ariketa egiten, hori ze sutila dan, nik sentimendu danak eta dana ez izan nitula, baina ez nintzala konturatu askotan, zeon soinu bandaz, eta gira bukaera horrek usten zaitula, eta gero azten da, pom, pom, pom. Erabaki hori nola izan zen, ze bai da azkenean oso momentu garrantzitsua, ez? Pelikula bukatu eta horrekin gelditzen zea pixkat. Bai, eta hor, claro, musika geratzen da, eta hor uste dut egon zala, ere bainietzako da oso pertsona importantea soinu nahasketa egiten duen pertsona. Orduan, bera ere sartzen dut, berak bere lan egin baino harin ja sartzen dut ikusten probak eta musikarenak, ez? Eta berak esan zidan, ez nekien horre ere bai non amaitu. Eta orduan ez dazten, Lara, deja da musika, eta berak esan zuen, eta gero nora. Eta gero kredituena ere bai, ezke gero gara oso frikiak, hone gauzak ez die konturatzen, baina Ibai editoreak eta biok montatu genuen musikara, lehenengo bloke osoa. Eta izan zen, suizidio bat, ze karo, pon, ez dakiz zer, tun, klaro, baina gero musikak egiten du ez dakiz zer. Eta Ibai Elortzaren anaiak dira denak musikoak. Eta orduan berak badauka zerbait dena oso musikala, eta eskerrak ere bai. Zezan, nik uste pizkat harinago, ez dakiz zer, ez dakiz noren izena, ez dakiz zer. Eta, klaro, izan zen guretzako joko bat, eta izan zen kriston lana, kreditoetan ere bai, hori ez, pitzikato edo, ez dakit zerekin. Hasieran hasten da hor, gero sartzen dira ez dakit ze instrumento, eta gero ja nahi genituen sartu buruak, pelikulako departamentuetako buruak horrekin, ez? Eta gero aldatzen danean musika, ja, hasten da bestea gorantza. Orduan, batzutan dira gauzak ez daudenak, baina gero, niri adibidez kredituetan bardin dakienean zen musika jarri eta nola eta dana, esate da, no te retires, ez? Ze kredituak ere badira pelikula, eta esperientzia jarraitzen du hor, aurkian dagoena. Horrentzat, ez? Gainera kredituetan geratu bada, errespetu gehiago, azkenengo kreditura arte, ez? Eta gu behintzat saiatu ginen. Erritmoa jarraitzen, eta horregatik ustean dazte, dagoenean isiltasun hori, eta gero, ane pikaza, ez? Eta, digo, momentuan esaten dozu, ez dakit soratu garen, ez? Bai, Zelararen humorea ere oso espeziala da. Orduan, harrapatzen baduzu, a tope. Eta nik askotan ikusten dut pelikula eta guztetan dazte gotea osori, ze iruditzen dazte dela modu bat, batez ere, orain ez dakit non ikusi aldo zuen pelikula, baina laster plataformaren batean. Orduan, dagoenean plataforman, entzun baduzu hitzaldi hau, ikusi pelikula eta gero entzun kreditoak, ez? Ze uste dut dela, ez dakiz lan esan, ez? Baina da musikaren festa hitzi genuen horretarako, ez? Eta da oso polita, egiten duzu bidaia amaitu, ez? Eta agian jarraitzen duzu norarekin gero aldatzen da, eta doa beste leku batera, baina ere bai da beste gauza bat. Eta uste dut dela musikaren ibilbide oso amaitzeko oso polita, ez? Eta niri, guztetan dazte pilo bat, bukaera aldera ja dagoen musika osoa, hau baino harinago dagoen, eta entzun ez dugun beste zati handi bat ere oso polita da, ez? Eta ja kredituena, inigotenaz, nioan nintzen erosten sarrera nire pelikula ikusteko zinearetetara. Eta guztetan dazte hori asko, ez? Bukaeran deko zuen emozioa, eta gero kredituak astuten badozu, ez? Baina sartzen bazaz geratu zaizun emozio horrekin eta entzuten geratzen bazan musikarekin uste dut bidaia dela hori, ez? 4 minutu luzeagoa, ez? Amaitzen dela azken notarekin. Eta kredituetan agian da musikarentzat momenturik biluziena.
Eta kreditu hauetan, bai, lortu genuela melodia hori, bidaian agertzen ez den melodia hori jartzea. Orduan da, hori musikaren festa, ze ematen dio, erreferentzia egiten du horri, baino ja askea da. Hau da, beste bizi bat pelikula bukatuta gero, haratago, musikak beste bizi bat izango balu, horri egiten dugu pixkat un guiño, ez? Eta nik uste niretzat kredituak opariak dira, bai? Ze ematen diozu bukaera baten modukoa soinu bandari. Eta, karo, ezin duzu material guztia osartuz ez luke zentzurik izango, ez? Hor, Aititeren tema nola agertzen den lehenengo aldiz hor jartzea, izango ditzateke pixkat... kortozirkuito. Hori, arraroa. Orduan, norabide bat izan behar du, eta baita ere itxiera bat eman behar dio. Bueno, ez dio eman behar, baina guk kasu honetan horrela erabaki genuen. Orduan, tema printzipalenak horra agertzen dira, beste eraldatuta, beste modu batean, askeago batean, eta hori beti oso polita da, eta geratzea dena entzutera, Bai, da batez ere, hori nik markatzen nuen muga hori, pelikulan niretzako zen irudia gehi musika hau, muga hori ganditzea, ez? Baina behin irudia ez dagoenean, bai iruditzen dazten hori, ez? Festa bat eta ospakizun bat, eta bai iruditzen zitzaidan polita entzutea, ez? Azkenan geratzen zen, batzutan esaten nien, jo, me encanta, baina pelikulako momentu honetarako ez, ez? Eta, klaro, geratzen dira oso gauza politak, eta entzuteko, oine, hori, klaro, probetan eta denbora guztian zegoen, eta kentzen nuen leku batetik, gero hurrengoan bestetik, baina zen gauza bat, etxera joaten nintzenean hori abesten nuen nire buruan, ez? Aprobetxatuko dugu esateko Spotifyen zerrenda dagoela, soinu banda guztiarekin, eta aste honetan hori entzungo dezuela lanean. Eta gero Paulak egin zidan oso opari bat, deitzen dela zelan da, suite, Noraren suita. Eta da, beste leku batera eraman musika, da pelikulako, bueno, ez dakizelan azaldu ez, baina izan zen opari bat niretzat, bazekien ez da... Igual ere ez esan asko, ze horrekin bukatuko dugu. Pentsut ja, bikain. Bukaeran entzungo dezue. Eta nola, justu gabiltzan denboraz, animatzen bazia Paula eta erakusten diguzu Pro Toolsa, pixkat? Bai, bueno, ezin dugu ikusi. Nik proposatu nahi nizuen, pixkat erakustea nolakoa den sesio bat. Normalean grabazioak egitera, egin baino lehenago bidaltzen diegu sesio bat, non badaukagun pelikula guztiaren tempoak, konpasak, maketak eta bar, baina ezin dugu ikusi. Orduan, nik agian nahi nuena transmititu honekin, hori bai entzun dezakegula, egin dezakegu joku txiki bat, bakarrik defendatzeko pixkat zein importantea den musikariontzat, konpositorentzat, beste musikariekin lan egitea. Zergatik diot hau, ze guk maketak egiten ditugu, eta normalean nahiko profesionalak gara maketa bat ez dakite, soinu potente bat izateko, realista, baina ezin diegu hola lehen aldi batean azaldu zein importantea den zuzendari bati hori benetan musikariek jotzea, ez? Oso zaila egiten zaigu eta horretan bakarrik zuzendariek konfiatu dezakete guk esaten dugun horretan, ez? Baina nik uste hori defendatu behar dugula, ze azken finean instrumentu virtualak makinak dira, zu saiatzen zara beti trampak hor jartzen eta dena horre moldatzen, baina ez dauka sentimendu hori norbaitek partitura hartzen duenean txelo solo batek hori nola irakurtzen duen, ez? Eta azken finean lan talde bat denez, nik uste musikariek ere zerbait gehitzen diotela, eta musika irakurtzerako aina da sentimen batzuk izaten dituzte, ez? Orduan nik hori defendatzeko hain importantea dela, ze gaur egun egia da oso instrumentu onak ditugula, baina batez ere gauza errealista edo beste existitzen diren instrumentu horiek simulatzen ditugunean, zein importantea den benetan instrumentu horiek ezagutzen dituztenekin lan egitea. Orduan, erakutsi nahi nizuen, pieza batean adibidez, nola
zen maketa, jada oso ondo entzuten zela eta horrekin geratu ahal gintezkela, baino zen nolako karakterra hartu zuen behin musikariekin grabatu genuen. Nahi baduzu hori probatu dezakegu? Bai, bakarrik entzuteko, osea ez dago ezer ikusteko. Bai, eta hori da gauza bat, zuk onartzen dozu ja maketan izango dana, ez? Eta beraiek badakite zer bihurtuko dan, eta zuk ez dakizu orduan, beraien esaldia beti da, baina gero Lara lasai, izango da asko sobea, eske hau, ez dakiz zer, edo ez dakiz ze instrumentu, ez da inona igual maketan, eta niretzako, bueno, bai, baina gero egia da izan, egon nintzen ez bertan, grabatu zutenean, pianoa, arpa, ez dakiz zer, klaro, ikusten duzu pertsona, hitz egiten duzu, berarekin paskaldu genuen, egin genuen barbakoa bat leku horretan, ez? Klaro, hori zelan ez da egongo gero musikan, ez? Eta ikusten dituzu jotzen, ikusten dituzu bata bestearen musika entzuten, eta noski baietz, badagoela, ez? Agian ez gara konturatzen ainerrez eta hain simple, baina aldaketa da, bueno, ez dakit, orain entzungo duzue. Bai, ez dizuete esango zein den maketa eta zein den ama! grabazioa. Nik ez dut erantzungo por si acaso, te imaginas? Bueno. Bale, jarriko dute, saltatuko dute batetik bestera, bale? Hori, ez dakit nabaritu duzu, ala ez, baina badago aldea, alde oso handia, ez dakit hemen nola entzuten den, baina ez da bakarrik gainera maketak egitea edo ez egitea, eta musikariak egotea ala ez, gero ingeniari bat dago hor, nahasketak egiten dituenak, elementu bakoitza leku batean jartzen dituenak, hau da, beste soinuaren konzeptualizazio berri bat ematen diogu. Ez da bakarrik, mesedez egin ditzagun grabaketak musikariekin, ze hobeto entzungo da, ez da hori bakarrik. Eske, zentzu bat emango diozu, denbora izango zu hori egiteko, profesionalez inguratuta egongo zara, bakoitzak bere barrukoa emango du, orduan, asko nabaritzen da. Hori jazta. Demonstrazio honekin, mila esker bioi, eta irekiko dugu galderen momentua, norbaitek galderaren bat dauka. Mikrofono bat daukagu hor. Bai. Bertigarekin eta dena, mikrofono bertiga. Bai.
bai. Bueno, erderaz, porque, bueno, el tema de trabajar primero, es una pregunta para Paula. El tema de trabajar primero con el guión y luego ver el montaje y ver las imágenes, ¿hace que cambie un poco tu percepción o te sorprende, o encontraste lo que esperabas ver después de leer el guión? ¿O fue una sorpresa en cuanto a ritmo, en cuanto a color? Yo creo que lo fundamental estaba ahí. La historia, yo así como la leí y la sentí, yo creo que estaba ahí. Pero sí que es cierto que todas esas imaginaciones que tiene uno cuando lee un libro, ¿no? Pues es como leer un libro y luego ves la película y dices, ostras, yo me había imaginado esto así. A no ser que esté muy explícito, y quizás en este caso me parecía como bastante abierto, a mi parecer, ¿no? El guión. Me sorprendieron muchas cosas, pero creo que esencialmente se mantuvo. Yo me la imaginaba a ella todavía mucho más torpe, me imaginaba momentos, vamos, muy álgidos, momentos muy de bajona, y en este caso sí que los hay, pero está como más comedido. Yo creo que ahí Lara es como que lo ha mantenido más, pues eso, más al resguardo, ¿no? Creo que trata esta historia como con ese cariño, pero de cuidar casi, ¿no? a la protagonista. Y sí, es interesante leer el guión, pero es cierto que, claro, sin tener la actriz principal, sin saber ella qué sensaciones transmite, cómo interpreta una frase, es que es otra historia. Entonces yo sí que trabajé con Lara y le dije, mira, leyendo este guión me imagino algo así. Me acuerdo que estuvimos en Gariza y os enseñé, estaba también tu mamá por ahí, bueno, hicimos ahí un petit comité y escucharon algo que yo digo, madre mía, me la estoy jugando, o sea, me echan de la peli seguro porque estoy a través de un guión haciendo una apuesta aquí, que es que seguro que está súper lejos. Pero ahí te ganaste a mi madre, que eso siempre es muy importante. Mi mamá se acuerda de eso, sí. Claro. Mucho, sí. Y bueno, es que es muy atrevido, o sea, y eso fue una apuesta que hice yo, personal, por demostrarle realmente, o sea, que yo tenía cosas ahí que contar, ¿no? Pero sí que es cierto que luego pues dio otra vuelta, sobre todo hablando con Lara, es como que íbamos perfilando, era perfilar. La esencia yo creo que la teníamos muy clara, Pascal y yo, pero la duración de esas esencias, cómo meterla, qué sentido, qué relación tienen entre ellas este cue, esta parte musical con esta siguiente, la evolución de la música, que también tiene tiene un papel narrativo, ¿no? Todo eso ya vino con la película. Sí, y yo creo que es interesante porque Pascal también estaba desde el principio y yo les dije que les enviaba el guión a los dos y Pascal en cambio me dijo, Lara, yo prefiero ver el primer montaje de imagen, porque a él, por ejemplo, respecto a la pregunta, ¿no? Porque puede llegar a despistar el hacerte tú bueno, pues imaginártelo y luego verlo, ¿no? Y entonces Pascal dijo, yo prefiero esperar a que esté la imagen. Yo guiones, era como, yo, venga. Pero Paula se animó y yo creo que, bueno, pero yo creo que será personal de cada persona también, ¿no? Sí, es que no hay una única forma, no hay ni bien ni mal, es que como en la vida, yo creo que cada uno hace lo que puede y tira para adelante, ¿no? Eta beste bi galdera hemen. Bueno, eskerrik asko, superinteresgarria iruditu zait kontatu duzuen guztia, eta Lara baita ere entzutea, eta ez zait oso ohizkoa iruditzen lantaldearekin hasi zirela ia lanean gidoiaren idazketa prozesutikan, ez? Azkenean nik ulertzen dut baita ere horri esker ziur aski beste lankideek ulertuko dituztela pertsonaiak eta historia eta toinua eta elkarrekin egiten dezutela oso hasieratikan, oso berezia iruditzen zaite egia esan. Eta bi galdera egin nahi nizkizuen batetik, claro, pandemia garaian harrapatuta eta nola komentatu duzu batzutan soinua, emailez iristen zitzaizunean edo musika batzuetan zela ze ondo perfecto enkajatzen du, beste batzuetan ez, eta claro, nola kudeatzen ziren agian momentu horiek ezin bilduta edo bueno, egoera berezi batetan,
Eta bigarren galderak ez du zerikusirik honekin, da beste musikari bat dago baita ere zuen pelikulan, Izaro, eta baita ere jakin nola egin zenuten lan eberarekin, ze ulertzen dut baita ere, naiz eta abesti baten konposaketa izan, baita ere, abesti horrek pelikularekin zerikusia izan behar duela, pertsonaiarekin, eta azkenean baita ere zuek egiten duzuen lan horrekin, ez? Pandemia. Bueno, beste gauza bat aipatu ez duguna, eta bere bai dela garrantzitsua, eta doan lotuta astearekin pelikula normalean hasten dena, baina urte bat arinago, ez? Eta da denbora. Orduan, ere bai, eta uste dut, claro, nire ekoizpenetan dagoenez nire ekoiztetzea, bai, erabakitzen dut asko, ez? Orduan, niretzako gauza bat defendatu behar dena pelikuletan da denbora, pelikulak egiteko denbora behar dela. Eta horrek gero dauka eragin asko ez bakarrik grabaketan. Baizik eta pandemia bat datorrenean, gu hasi ginen goiz, heldu zen pandemia, eta bageneukan erdi amaituta, baina hasi ginen ez denborarekin, egin genuen gelditu ginen. Eta gero gainera itxaron ahal izan genuen, grabatzeko musikoekin eta dena, baina ez kasualitatez, baizik eta hasi ginelako lehenago eta eman geniolako denbora, ez? Eta nik uste hori bai dela sorkuntza laguntzen duen zerbait, ez hau dela hor presionatuta, ez? Orduan, ez dakit justo zen momentutan harrapatu gintuen, baina lortu genuen gelditzea prozesua, bai bildurtu ginen pizka, zetorren zinemaldia, eta, bueno, kopia noz grabatu genuen. Abuztuan? Ustaia, baina bukaerarantz, ez? Ustaia bukaerarantz, eta gainera aldatu nuen edizioa ere bai, zegoenan dena itxita, eta gogoratzen dut hori kopia benetan amaitu genuela, ez dakit entregatu behar zen iraia hasieran, aurreko egunean, esan egon hor, baina bai behintzat ez ginen sentitu behartuta egitera prozesua online. Zeniretzako zen garrantzitsua, ze aurreko pelikulan Joseba bizi da Estatu Batuetan. Orduan izan zen dena online, zen dena heldu, ez dakiz zer, eta nahi nuen bizi zer zen beraiekin egotea, ez? Eta orduan uste dut pandemiarena gehiena horrela libratu genuen edo zer. Se me olvida algo? Igual bai. A ver, ni oroitzen naiz de las charlas interminables, de zer egingo dugu orain, pandemiarekin, eta nola egingo dugu. Bai, ni oroitzen naiz, porque balkoira ateratzen nintzen, que hacía un frío de la leche. Eta gainera, bueno, itxoin pixkat, Paula, vienes a comer, ez itxoin pixkat, badaukala hemen una llamada importante. Balkoira ateratzen nintzen, eta normala denez, eske, karo, batean geneukan gutxi gora bera, egia da, hau, niretzat izan dela opari handi bat, pelikula hau, eta beti esaten dut, zeni ere, larak egiten duen zinema edo zinea egiteko modu hori nahi dut nire bizitzan. Ze horrek ere ematen dit aukera nik bizitzan normal bat izateko. Ze ez dugu hitz egin ere profesioaren inguruan, baina horre kaina asko dago sartuta. Eta batzutan galtzen duzu zentzua. Orduan horrela lan egiteko moduak asko betzen du musika bera. Eta bai horitzen naiz pandemiarekin, nik Lara lasa ikusi nuen, ezituen bere, zure galderak guztio bezala, baina esan genuen, joango gara eta bueltan jartuko gulanean, baina bueltan elkartuko gara, eta listo, eta nik beti esaten nion zu lasai, Lara, si esto ya está. Osea, es que estaba desde el principio, orduan, izan zen guztiontzat pixkatan golpe, baina... Bai, nik uste izan zala... Claro, darazunez hainbeste denbora modu horretan egiten pelikula, ez? Heltzen da pandemia bat eta baina ere bai, azkenean justo horretarako egiten dozu horrela, ez? Bajatu behar dozu, industrian zaudenan sartuta beti dauz, denbora da gauza bat ez dagoena, ez? Eta hori da, negona 6 urte pelikula egiten. Eta jenteak esango da, igual egin alzenuen 4 urtetan, 3 urtetan, ez. Zenik ez dut nahi egin 3 urtetan.
behar nituen 6 urte egiteko astiro eta egiteko ondo eta zaintzeko, hori kredituetan, eta hori moten dutzu denborak, ez? Eta orduan, posten dozte, hori ez, azkenean egiten dozunean prozesua zure erara zaindu, gero deko sari handi bat, ez? Eta gero Paulak esaten duena ere bai, lehen esan duena, ez dekola zer ikusirik, baina nik idazten ditudan gidoia dira estereotipoak, dira eskeletoak, ez dakizelan esan, ez? Orduan, denbora horri esker eta beraien parte hartzeari esker bihurtzen dut pelikula. Orduan, ja prozesuari buruz hitz egin da eta dana konturatu naiz nik behar dudala elkarlana, azten azenan beste batzuekin partekatzen gidoia, azten az pelikula egiten, ez? Eta askotan egonaz 3 urte ni bakarrik niretzean gidoia egiten, ez? Eta prozesu horretan orain esan dozulako, ez? Sartu dozu talde oso asko sarinago. Orain 3. pelikularako daukat gidoiaren, ez da gidoia ere, eta tratamendua edo horrelako zerbait, eta gaur goizean egonaz hitz egiten aktore batekin. Eta egingo dugu pelikula, gidoia, eta aurreztuko ditut nire bizitzako 2 urtekoan. Ez, baina ez, da oso fuertea, ez? Eta hori, da kasu egitea eta bizitzea, ez? Erdan, un otoño sin Berlin, agian egin nuela industriako arauak jarraitzen, ez? Ez genekien, eta, bueno, horrela egiten da, eta norain ja hasi nintzen, esaten, ez, grabaketa izango da zoriontzua, izango dugu denpora, eta pasatuko dugu ondo, ez? Eta egiten zoazen esaten duzu, jo, esto funciona, ez? Eta azkenean da sortzea modu bat, funtzionatzen dutzuna zuri, ez? Eta gero eramatea departamentu guztietara. Eta, beste galdera Izarorena, pelikulan dago Pascal eta Paulak sortutako musika, eta gero dago Izaroren musika, eta ere bai Carlos Gardelena. Orduan, beraiek bazekiten egongo zela Carlos eta egongo zela Izaro, baina funtzionatzen dute 2 esfera desberdinetan nire ustez. Ez genuen nahi hurbiltzea musika Carlos Gardelen mundu horretara, ez Izarorena. Orduan uste daukala zer ikusi gehiago beste esfera horretan, Carlos Gardelekin konparazioan, nahi nuen Gardelek eramatea iraganera eta ititera eta harinagoko bizitza horretara, eta Izaro izatea etorkizuna. Eta horrela Donostin ere bai, geratu ginen Izaro eta biok, eta izan zen oso polita. Ulertzen nagoen ja, bueno, ni asko guztetan dazte berak egiten duen lana, orduan banekien tonu aldetik enkajatuko zuela. Orduan banekien kontzertua gustatuko litzaidakela bera egote, orduan geratu ginen, eta hor proposatu nien ja sortzea abesti bat norarentzat. Baina hori, eta da, azkenan pelikulak direz oso gauza txikiak, ez txikiak. Pelikularen bihotza da oso gauza simple bat. Eta hori da defendatu behar dena, ez? Eta hain da txikia zentzu batean, klaro, eta gero bihurtzen da hain handia, hor galdu daitekela hori, bihotz hori, ez? Eta kafe horretan, klaro, zan elkarrizketa bat, eta ez dakite, uste dut lehenengo aldia hitz egiten duena Izarorekin. Azaldu behar nion hori, zein zen bihotza. Ez zuen irakurri gidoia, ez ezer. Eta berak ja hor egin genuen klik-klak-kluk, asko emakume izateagatik, sortzaileak izateagatik, ez dakit hurbil bizi garelako, ez dakit ez, gure, bueno, ez dakit zergatik. Orduan, kafe bat hartu genuen, eta berak esan zidan, egingo dut, eta berak beti esaten du, arrazoietako bat izan zela, asko gidoia irakurtzen zutenean, asko esate zidaten hemen ez da ezer gertatzen, ez? Eta niretzako hori beti da, inoz ez du sinesten, ez? Nire ustez ezer gertatzen ez danean gertatzen dira gauza handienak, eta Izaro konektatu zuen horrekin asko, ez? Eta esan zidan, ez da gertatzen ezer? Bai, egingo dut abesti bat, ez? Eta gero, esan zidan, ez dakit
egongo naizen 2 hilabete 3 edo 4, ze, klaro, Izarorekin ere, denbora, edo irtengo zaidan bihar. Eta orduan zen, bueno, lasai, ez da dagoen esprisarik, egunen baten, eta hori behar izan zen momentu super hunkigarria, handik aste batera, Izaro bere gitarrarik netzean, ez? Eta bidali zigun maketa. Eta ja esan nion, perfecto. Ez nuen behar ezer, ez? Eta gero izan oso polita, Izarok ez zuen ikusi pelikula ez ezer, eta zinemaldian etorri ziren abesten pelikula baino lehen abestu zuten, zuzenean abestia, baina berak ez zeukan pelikula ikusita. Etorri zen talde osoarekin, eta, klar, ni negoen pizka bildurtuta, ze beste taldekide bai zeukaten ikusita edo zati bat edo zerbait, ez baina zuten, hau, etorri dira abesten, eta imaginatu ikusten dutela pelikula, eta batean ez dutela, ai ama, ez? Eta izan zen oso polita egotea Izarorekin eta bere taldearekin eta konpartitzea hori, ez? Eta jente askok esan dit, Izarok ikusi du pelikula eta gero egin du abestia. Eta esaten dut, ezinezkoa da, agertzen da pelikulan, ez? Baina hori, esan egon inolako, hori, esan izan komunikazio bat eta prozesu bat berarekin, ez? Baina bai izan zen oso ondo azaltza zein zen pelikularen bihotza. Eta hor lortzea konexioa, ez? Eta hori, da gauza bat aurretik suposatzen dozuna, ez? Horregatik da oso garrantzitsua aukeratzea abeslari bat edo bestea, hori izan behar da zuzendariaren lanaren zati handi bat aukeratzea ondo pertsonak, ez? Eta orduan ja hor, uste dut asmatu nuela, eta gero bigarren lana da arima hori pelikularena oso ondo azaltzea, ez? Eta bai holan izan zen prozesua Izarorekin. Eta gero izan, niretzat oso polita da, ez? Lehengo egunean egon nintzen aurkezten nora beste leku batean, eta neukan irratia piztuta, eta bapaten entzuten dut noraren abestia irratian. Eta ni, ai, ez? Eta orduan izan da polita ere bai, gero abestiak bere kabuz izan duen bidea, eta gero kontzertuetan, ez? Bai joatea entzuten Izaro eta esatea, ostras, abesten du nora, ez? Eta ikustea ere bai hor, nola elikatu da, bai bere musika pelikulaz eta gu bere musikaz, ez? Orduan, bai, horrela. Eta azkeneko galdera? Aurretik, ez? Lehenengo eskarrik asko berez esan dituzuten gauza guztiengatik, uste dut nahiko interesgarria izan dela. Batez maketa eta hori egin dezuna, nahiko bitxia izan da. Zen maketa honak egiten dian, ez? Baina, bueno, ikusi da, ez? Nola arnaz egiten duen instrumentuekin da guzti hori. Baina, nik galdetu nahi nuen hori zu, gidoiarekin ikusi zenuen da guzti hori, eta musika zinean pixka ja sortzen, ez? Baina, adibidez, karo, pelikulan oso garrantzitsua dira aktoreak. Eta ez dakit horrek, gero ja ikusteakoan Ane Pikaz adibidez protagonista, eta beste aktore guztiak, horrek bideratzen duen musikaren, ez dakit, giroa beste inguru batea ikusteakoan aurpegia, ez? Protagonistaren aurpegia, ez dakit, hori noraren gaia edo aititerena, eta holako zerbait, ea bideratu zen beste leku batetik ja aurpegia ikustean, haragitzeakoan, ez? Esaten dut. Eta gero, gehatu nahi, ikusi nuenean pelikula nun horretan pentsatu, ez? Azkenean zinemaldian ikusteakoan 10.000 gauza ikuste dituzu, ez? Baina ez dakit, erreferentenen bat edo zerbait bazenun buruan edo zuk baita helara egiterakoan beste pelikularen bat horrelako musikarekin egiteko, ez dakit ikusteakoan gogoratu izan dut, behar bada txorakeri bada, ez? Baina El verano de Kiku Jiro, ez dakit, goratzen dezuen Takeshi Kitanoren pelikula, horre egiten duen, Hisaishik egiten duen musika, nahiko antzekotasuna ikusi dut, eta ez dakit horri izango den, edo erreferentea da kasun, edo lako zerbait. Eskerrik asko, Aler. Ez genuen erreferenterik, ezer. Zero. Nire partetik behintzat? Alaitasunaren gatik esaten dut. Bai, ez, eta askotan esan da, jente askok, nik zinema asiatikoa ikusi dut, baina ez bereziki asko, ez ezer. Eta ikusten duten ora, eta askotan doaz, ez dakit, agian, zuk esango duztezu, ez? Baina dago bat bereziki harritzen duzten, esaten dut, ez da nire ikusi duten zineman, esango nuke
ikusi dutela Europarra, konparatuta Asiako zinemarekin, 1000 aldiz gehiago, ez nazela hor. Eta musikan, begira, baina niri asko errespetatzen dut beraien lana, eta imaginatzen dut niri badatozten norbait esatera, begira, hau da gidoia, eta esaten dira, eta pelikula hauek dira erreferenteak zuzendari bezala egiteko lan. Ez, basatoz nigana zuzendari bezala, da daukazulako konfiantza nigan zuzendari bezala, ez ekarri 5 erreferente eta gero gainera askotan erreferenteekin lani oso hurbiletik lan egiten duen jendea gero geratzen da lotuta erreferente horietara ere bai, ez? Orduan nik uste dela errezagoa emate askatasuna eta saiatzea bai hori pelikularen bihotza ondo azaltzen, ez? Orduan hori, erreferenti dagokionez nik behintzat ez dakizuen artean gero. Ez, gainera filma jaso genuen erreferentziako musikari gabe. Orduan hortikan ja abiatuta, gero ere gauza da erreferentzia jartzen dizutenean, zuzendari batek asko ohitutzen da bere pelikula musika horrekin entzutera. Eta, klaro, gero etortzen dira konpositoreak eta askotan gertatzen ari da, eta gaur egun nik uste zinema musikan asko gertatzen ari dela, jendeak esaten duela, ostras, baina ematen du soinu bandak ia denak berdinak direla. Ez aldakizu zuek konpositoreak gauza berriak egiten edo, eta askotan da erreferentzia kontu horregatik. Jartzen gaituzte leku batean non eske hortikan ateratzen bagara ezin dugu lan egin edo esaten dute ez dugula funtzionatzen, ez? Baina hori beste gauza bat da eta gero ere zuzendari bakoitzak duen kultura, musikalki, zer referentziak hartu, baina ematen du askotan gertatzen ari dela kultura berdina edo gauza oso famatuak hartzen direla edo Hans Zimmer egiten duen hori nahi dut nik edo Ennio Morricone edo eta azkenean zaintzen du zeure ahots propioa lantzen, ez? Kasu honetan, lanarekin zoragarria izan zen, ze hor erreferentziarik ez, eta gainera berak jada ezagutzen zuen Paskalen musika, nik zerbait bidali nion, orduan hor oso aske sentitu ginen, eta zuk esaten duzun hori, pozten nau, ze asko gustatzen zait horrelako musika ere, eta egia da ere, guk biok esango nuke atribeituko nintzateke esaten, ez da Paskalek ez da nik, entzuten dugula musika gero guk konposatzeko. Nik uste biak intuizio horretatik aritzen garela. Baude perfil asko konpositoreenak, baina egia da batzutan eskatzen dizute, ez dakit, holako musika bat egitea, edo konpositore bat jartzen dizute eredu bezala, eta egiten duzu normalean, entzuten duzu konpositore horrek egiten duena. Gure kasuan oso ausartak gara, eta nik uste bilatzen dugula, ez dugula musikarik entzuten, galdetzen bai guzuzuek ze musika entzuten duzu, oso gutxi, oso musika gutxi entzuten dugu. Zergatik agian kutsatu gaitezkelako, bai ala ez, baina kasu honetan horrela izan zen, erreferentziarik gabe eta hori atera zen. Eta aktorea ezagutzerakoan, karakterra aldatu zen, niretzat. Nik agian batzutan imaginatzen nuen gidoia irakurrita, gauza azkarragoak edo aktibitate gehiagoko eszenak edo azkarrak. Baina horrela imaginatzen zenuen horrela zelako gidoian, zezen estereotipo hori edo eskeletoa, ez? Da gauza bat, daudena ideia garrantzitsuenak, ez? Orduan, egiten duzunean irakurketa hori horrelakoa da nire prozesua, ez? Hori, ez dakiz lan esan, ez? Pintzeladak, baina oso handiak, ez? Orduan nire gidoiak horregatik kostatzen zaitain beste diru laguntza bat lortzea. Eta nik badakit eta saltzen dut nire memoria, baina behar dut elkarlana, bestela ez dut nire gidoi honena iaia da pelikula maituta gero dagoen gidoia, ez? Egiten dut, ez? Eta emango badez zidaten denbora aukeratzeko grabaketa aurreko egunekoa, edo grabaketan bertan gertatzen den gidoia, ez? Niri
eskatzea diru laguntza, gainera gidoia da parterik garrantzitsuena askotan, ez? Eta puntuatzen dute hor, oso zorrotz, oso zaila egiten da, ze orokorrean ez daukazue taldea 3 urte lehenago dirua biltzen ari zen momentu horretan, ez? Gidoi hori benetan ondo egiteko, ez? Baina bai, azkenean gidoi hori Paulak horrela irakurrizuna horrela zelako bihurtu da orain den pelikula, nik neukalako argi nolakoa nahi nuen izatea, baina ez dakit hain ondo idazten. Ze behar dut ane ikustea eta ane izatea, hemen gutxiago, Paulari esatea, hori ez dakit zer, editoreari esatea kendu hemen 5 segundo, eta orduan gertatzen da. Nik bakarrik ezin dut lortu nahi dutena, eta nik uste hori dela elkarlanaren eta prozesuaren gauza, gero daude gidoi bai ingile batzuk, egiten dutena gidoia oso pelikularen superantzekoa. Baina da beste modu bat, eta beste leku batetik niretzat dana da pelikula egitea, baina denbora guztian. Orduan gidoia ez da beste gauza bat, baina argiztapenaren bezalakoa. Ez da gidoia eta gero beste gauza, egon behar dira elementu garrantzitsuena, baina gero egon behar da beste dena, orduan hori, hau da defendatzeko da, nik behar dutena entzun, defendatzeko badaudela pelikulak egiteko beste modu batzuk, eta agian ez beti gidoia dela gauzari garrantzitsuena pelikula hon bat egiteko, Horrekin gelditzen gara. Horrekin eta musika zamaitze. Eta denboragarekin, denboraren garrantziarekin. Eta, mila esker, bioi, Lara eta Paula. Eta gure proposamena da guain partiturak irekitzea. Eta entzutea, Larak esan duen bezala, Paulak egin zion oparia, Nora Suite, dana juntu, eta gero ja jungo geha, eta Maialenik esan duen bezala, urrengoa da, ez nahi zugoro zen, otxailak, 8. Otxailak 8. Hori da, Maixabel, Iziar Boiain eta Koldo Zuazuarekin. Entzun dezagun.
Agur.